Kaixo, gaur urriaren 11 da, asteartea, ongi etorri magazinera, bertze behin hemen gaude eta gaurkon bi elkarrizketekin gatoz. Lehenik eta behin, Beatriz Otxotorena, Ultzamako baserri eskolako, zuzendari eta langilearekin egonen gara, hain zuzen ere urriko parte honetarako, egitarau bat antolatu dutelako ipuin kontaketaren bueltan, orgiko basoan izanen dela, konta iguzu, lelopean jarri dute, zatoz kontatzera. Eta ondotik bigarren elkarrizketa batean, Iker Galartza, aktore ezagunarekin egonen gara, gure zirkua hemen Nafarroan ibili delako, biran orain Antsoainera etorriko delako, eta hortaz kontu kontari zirkua bera nola den barrutik eta nola bizi duten esperientzia hau, hori guztia solasteko, erramezala Iker Galartzarekin. Baina has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1987 zen William Wallace agindupean eskoziarrek ingelesak garaitu zituzten Stirling zubiko guduan. Eta 1951ko urriaren 11an Florence Chadwick igeriz zeharkatu zuen Mantxako kanala, Ingalaterratik Frantziaraino. Lehen emakumea izan zen joan etorria egiten. 1963ko urriaren 11an Txilen Victor Jara abeslaria Por la vida contra el fascismo erakusketara zioan Salvador Allende presidente sozialista berriarekin, baina erakusketa ezin izan zen egin estatu kolpea gertatu baitzen. Allende, azken diskurtsoa ematen ari zen bitartean, Jara unibertsitatean ibili zen protesta kantak abestuz. Armadak Jara eta beste pertsona asko atxilotu zituen. Eta 2001an, Amerikako estatu batuetan New Yorkeko World Trade Center eta Washingtongo Pentagonoa eraikinek hegazkin bidezko atentatuak jasan zituzten, inoiz inork estatu batuetako lurraldean jo duen erasorik larriena sorraraziz. Ikus dezagun aste honetako agendan zer dagoen. Asteartean, sutan musikala, gaur bertan Baluarten izanen dugu. Eta gaur bertan Izaroren kontzertua ere Totem Aretoan 8:30. Hortzegunean berriz, liburu aurkezpena, Kale Gorriko umeak, Txantreako Malatesta pizzerian. Eta 7:00 Katakraken Alabako sareko emakumeak. Erresistentzia aitzindari, historian atzelari Josu Txuekaren eskutik hitzaldia izanen dugu. Eta hortzilarean, Lier eta Pleuraren kontzertua Totem Aretoan 8:00. Larun batean berriz, udazken koloreak ipuin kontaketa zabalguneko Zibiboxean 6:00. Eta gero Uniko Teatro Paraiso antzerkia Atarrabiako kulturretxean 7:00. Eta larun batean ekitaldiak egongo badira ere igandean hasiko da Nafarroa Oinez Tapfaian goizeko 10:00 aurrera. Eta ikus dezagun gaurko egunkarien azaletan zer dagoen. Diario de Notiziasen azalean, PSNek, Geroabaik eta Podemosek legegintzaldiko laugarren aurrekontua itxi dute. Gobernuko kidek sailen araberako funtsen banaketa doitzen dute. Gastu muga igotzea hitzartu dute hasiera batean 5.215 milioi eurokoa. Energiaren prezioari aurre egiteko laguntzak barne. Argazkian, pertsona bat txerto hartzen eta izenburuan 60.000 lagunek dute txerto bikoitzerako hitzordua. Osasun sailak atzo hasi zuen 60 urtetik gorako 160.000 pertsona deitzen dituen kanpaina. Eta bertze berri batzuetan, PSOEk eta PPek azken sailak ere egin dute botere judizialaren kontseilu nagusia berritzeko. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Lesmesen dimisioak gobernua eta PP botere judizialaren berrikuntza bideratzera behartu ditu. Sánchezek eta Feijóok desblokeatu egin dute epaileen gobernu organoaren negoziazioa. Argazkian txertaketa bat berriz eta izenburuan ziurgabetasuna duten txertoak. Berri gehiagotan, Putin Ukrainatik etorri da misilekin bere hirietako 10 eraso eginez. Nafarroan istripuak izan dira asteburu honetan. Eta bertze azkeneko berria batean, autoilarak izan dira lehen egunean Labriteko aldapan errei bat jarrita. Gara egunkarien berriz, hezkuntza lege berriak euskalduntzea bermatu behar duela errepikatu dute. Kontseiluak eta hezkuntza komunitateko 7 eragilek eskatu dute Lakuako gobernuaren arauak eredu orokorra eta inklusiboa jasotzea.
Argazkian bomba baten arrastoak eta izenburuan Moskuk gogor bombardatu du Ukraina eta eraso berriez ohartarazi du. Berri gehiagotean, botere judizialari buruzko negoziazioa despolitizatzeko itxurari gabe. Eta Eskoziari dagokionez, Sturge honek ohartarazi du ez diola demokraziari uko egingo. Berri egunkarian, hezkuntza legeen euskarazko eredu bakarra zehaztea eskatu dute eragileek. Kontseiluak, ikastolen elkarteak, EIGek, IK-ASIK, LABek, ELAK, STEILASek eta EIZek proposamen bat bidaliko diete jaurlaritzari eta alderdiei. Eredu orokortu eta inklusiboa ezartzea galde egiten dute. Argazkian Ukraina eta izenburuan hiriak bombardatuta erantzun du Errusiak. Kievi eta frontetik urruti dauden Ukrainako beste hiri batzuei eraso die Moskuk, Krimeako zubiko leherketa gertatu eta bi egunera. Berri gehiagotan, bankuen porrotak ikertu dituzten 3 irakasleek irabazi dute ekonomiako nobela. Baita ere, hartarako baliabide gehiago eskatu dituzte osasun mentalaren nazioarteko egunean. Eta azkenik, ELBek eta Lurzaindiak auzitara jotzeko asmoa dute Arbonako lurren salmentagatik. Eta akitzeko Euskal Herria irratia. 1,1 milioi gastatu ditu Iruñak Labriteko zaldaina birgaitzeko. Zaldainak konpontzeko lanetara pasabidea ordaintzera baino diru gehiago bideratu ditu Iruñeko udalak. Aurki karga probak eginen dituzte. Bertze kontu batekin, eskola ekimena jardunaldi jarraitua ezarri dute ikastetxeetan jantokirako diru laguntzak galdu dituzte. Eta azkenik, Consuelo de Goñi hilda Barañaingo zinegotzi ohia. Duela denbora bat, Ultzamako baserri eskolako kideak ere hemendik ibili ziren elkarrizketatxo bat egiten, garai horretan uda partean ikuste dut zela, Euskal Artzaizakurraren eguna antolatu zuten, han Orgiko basoaren buelta horretan, eta orain ere berriz bertze egitarau batekin badatozte, egerran ez dire geldirik egoten baserri eskola honetan, eta gauza eta solasteko, eta bizketa eskusa bezala hartuta, orokorrean baserri eskola horretaz kontu batzuk mai gainen jartzeko. Beatriz Otxotorenarekin gaude. Arratsaldeon, Beatriz. Arratsaldeon. Beatriz, baserri eskolako argirik ginen lehenago zuzen ere zalantzetan erran koordinatzailea, langilea, bolondresa, bertan xaltxeatzen ibiltzen den norbait bederen, eta honetan ere, etorri zara, egitarau berri batekin, urri parterako, eta kasu honetan, ipuin kontaketa zatoz kontatzera? Ez nik ez dazkiz ipuinak kontatzen, ni bakarrik antolakuntzan dago. Eta urri parte honetan igandero izango ditugu Orki basoan, 12:00 eta 5:00 goiziz eta atxaldez, ipuin kontalariak euskeraz, bai? Aurten eta urtero bezala euskarabideak diru laguntzarekin egiten ditugu. Eta, hortaz, hitz egitera eta beste gauzetaz ere, egongo, solasean nahi mauzu. Beraz, igandetan, ipuinak Orgiko basoan. Ez dakit, ze ipuin kontalari izanen ditugu hortik? Ditugu, batzuk ja errepikatzaileak direnak eta beste batzuk berrik. Pasaren asteburu honetan, Asier Burget etorri zen, Guazeneko eta orain Enekantako osatzen duen talde hortan da ona. Eta egon duzan, Alizia eta lurralde miresgarriaren kontaketan izaten. Eta datorren asteburutan, Jaione eta, Bentura, denak. Hauek beti errepikatzen dute eta azkenean izango dire 10 bat ipuin kontalari. 10 bat ipuin kontalari eta errandugu igandero 2 sesio. Hortxen. Kasu honetan, aurrei zuzendua, pentsatu izango dela? Ez hainbeste, batzotan aurrei eta heldueri ere, euskaraz ikasi nahi dutenari ere, azkenean ipuinen kontak eta ahoz-ahozeiniko kultural ekintzak dira, eta orduan ikuste familia guziendako, helduendako, euskaraz ikasten nahi direndako, nik uste oso aproposa direla bai. Gero aurrek ez dakit minimo bat edo izan beharko duten, pentsatu 4 urtetik gora edo beharko dutela, alako zerbait, ez? Pentsatu, eskolan sartzen direlarik 3 urterekin, jasen dira ipuinen kontaketetan, ez da? Hortaz 3 urtetik aurrera ere etorri daitezke, lasai eske. Nire hilobak oraindik ez du urte bat, ez
dut ustea proposena denik. Ekartzazu ere, azkenean belarri egiten data. Eta gainera, zer eta orgiko basoan, hor non izanen da, bilatu beharko dire ipuin kontalariak orgiko basoan non baiten, edo... Bueno, pentsazazu, azkenean 77 hektariako lurraldea da, eta ez dakit hor bat galdu egiten denez. Bino, hor parkinen sarrean baitugu langileek eta bereiek lagunduko dute jendeari etortzen. Eta garrantzitsua da, ordenantza municipala dago, eta besterik parkineko 3 euroko sarrera orandu behar da, bino parkinak kotxearen dako besterik ez. Beste adebalde da, eta denboa ona eta egun ona pasteko ere tokia proposa. Azkenean goizin etorre, bueltatxoat eman, ipuin kontaketa entzun, bertan bazkaldu edo baiaren ere, baitu posada pilat ere, orduan gero atxaldeko sesiora joateko ere. Eta horrela denboa oso ona pastu egiten da, eta eguraldia ona egiten baldin badu ere, pentsazazu. Denbora gaizki edo eguraldi gaizki baldin badago, ere baukago Lizasoko frontonan, eta orduan bertan ere egingo ditugu. Osea, nez eta... Bere Euskal Herrian izan beharra da, Hoi da, bino ez da hor eskusarik, ez? Eske juri egiten du, hotza egiten du, ez da eskusarik. Posible da, hoi da. Eta guk ere nahi duguna pixkoat ere baloratu, ez? Azkenean, zengatik ikusten ditugu euskeraz eginiko sesioak ez dira jende askok etortzen. Eta guretako pena handi da. Zengatik guk erderaz egiten ditugunean eta engelesaz egiten ditugunean jende honitz hurbiltzen da. Bino euskerazkotan ez da inbeste. Eta pena handi da, zengatik guk egiten dugu esfuerzo bat, zengatik gero entzuten duzu eskalean eta zergatik ez dago euskerazko egitara, ez daude gauzak egiteko eta ez dakiz eta bakiz ere ez. Bino daudenean ere erabili behar dire, ez? Azkenean Euskara Bidearen diru laguntza honek balio behar du. Ez bakarrik hau egiteko, baizik eta jendeak ere mugiarazteko, jendeak euskeraz ere ikasteko, hitz egiteko, barneratzeko besteik. Zernan, Ultzaman euskaraz solastuko da, nahikotxo edo nola dago? Ala beharko, bino azkenean ere kalean ere umek eta erderaz entzutza ditut, belarri motzak dire ere, askok. Eta nahiz eta eskola euskaraz izan bertan, herri euskalduna eta bino ez dakiz zergatik, azkenean betiko kontuak dire, ez da. Erderaz nik uste etxean egiten dela eta azkenean ere kalean ere horrela isladatu egiten da. Eta ipuin handiz gainera ere erderaz kontatzen dire, telebistan nahi zuzen ere ez, marrazki bizidun handitz gaur egun gazteleraz dire, erran edut garai batean gu adibidez sortu giren belaunaldiak, bai genituen ez, marrazki bizidunak Doraemon, Dragoi Bola Z, eta ez egizar baki zer, horiek euskeraz eta gu hazi gara euskeraz ikusten, gure referentziak, gure gauza divertigarriak, baina hori gaur egun aldatu da adibidez. Bai, gainekoan, nola mobilekin dabiltzaten. Eta ja ez dire telebizioaren aurrean izaten mandoarekin, baizik eta mobileko hautatzen dute, ez? YouTube eta holakotan da beti erderaz, nik uste da bila, kontenido ez da geno esaten dena, gehiago erderaz daude euskeraz baino, ingelesaz ere asko, eta orduan jendik ez dio garrantzi handik ematen hortan, ez? Azkenean bultzatu behar dugu euskera, bultzatu behar ditugu gauzak egiteko euskeraz, bino ere jendeak ere ikusi behar du, ze nola esan, ez? Egin behar dute, egiten ditugu eta orduan egiten ditugu larik ere joan behar gara, behartutak sentitu behar gara, ez? Dena hori bultzatzera eta behaiekin izate. Horregatik gure eskarie hori da, guia sortu dugu Euskara Bidearekin, euskarazko programazioa eta orduan nahi duguna jendea gure eratortzeare. Euskara ez izatea bakarrik zakurrekin komunikatzeko hizkuntza, ez? Batzutan horretan gelditzen da. Bai. Etorri, ator. Eo jarri. Jarri, horraino mugiatzen da batzutan euskara. Bai. Baina ez, balio du gauza gehiago dako ere bai, Hoi da. euskarak. Kasu honetan, karo erraten zenuen gainera aurrak pantaiekin eta egoten direla, ez dakit, zure sentsazio da, ipuin kontaketetan ere gustora egoten direla, adi gozatzen dutela aurrek? Ne flipatuta utzen haute. Zehazke, nien pensatzen nuen ume txiki-txiki, 3, 4, 5 urteekin bakizu, oso mugitua dira ez. Eta nien pensatzen nuen, hauek ikusiko hasiko dire, mugitzen, dantzatzen, ez dakiz eta so begira gelditzen zaie kontu kontalariari, eta
izaute dute, dauden igual 45 minutu edo ordu bat saioa irauten duena, eta so begira, eta esaten bali denak gora eta denak dantzan eta gora, txaloka eta denak txaloka. Oso ongi jarretzen dute. Sartuak, ipuinean. Bai, eta nahiz eta euskara maila gutxi izan ere, umek gai dire hori ongi eramatea, eta gainakoan barneratzen dute oso ongi euskarazko hauetenak, zengatik pozik eta egoki dire beraian dako. Hortaz, gustora izan da, gustora barneratu eta gustora denboa pasatzen dute bai. Heldueke bai, Aizu, nik ikusi ditut behin baino gehiagotan, helduek ere dantzan, txaloka, bueltaka, pasaden egunean Asier Burgeterekin, dantzan, abesten, benturarekin, trentsutsu bat egiten, estenatokitek, bai, azkenean ere, denbora pasa egokia da, politia, eta orgi basoan ere, aizu, zenolako zonalde ez da. Karo, ipuinena hori erratzen dute, ez? Badu nolabait ere mezu bikoitz bat edo, ez? Aurrendako izaten da, ez? Nolabait ere, ikusgarria, ez? Transmititzen du haunditz, ez? Ipuin kontalariak zegonak izaten diren, eta nola transmititzen duten, zuk errantzuna, hizkuntza erabat jakin gabere bai, beren, ez? Adierazpen korporalarekin, eta nola espresatzen duten, baina helduentzat ere bai, karo, ipuinek beti izaten dute, ez? Haunditz eta meintzat, kontakizun bat, atzean relato bat, metafora bat, gai sozial bat, handitzetan, eta beraz, gurasoentzat ere izaten da kuriosoan ikuste handitzetan. Hoi da. Gainekoan garrantzia, artista bakoitzak ere berak adierazi nahi du bere saioan ere zerbaitekin, zer ikuserik adibidez lurrarekin, edo zakarren botatzearekin, edo pertsonen arteko relazioarekin. Hortaz, hoi denak ere ipuin kontaketetan hortan azpikaldean hor badao, eta umeek eta helduek ere seitxoan nabaritu egiten dute eta barneratzen dute ere. Kasu honetan, ez dakit ipuinek zer ikusia bat duten nolabait ere Ultzamako baserri eskolako balioekin, edo ez dakit orgiko basoarekin, edo ipuinek badute harremana? Azkenean gure harremana dena kultura da. Bai, kultura eta kultura bino zonalde espezial batean, ez? Azkenean landa eremuan ere, ez hirian, bai basoan, bai soroan, bai animaliekin, bai baserriarekin, zer ikusirik dutenak. Hortaz, bai, azkenean dena linea berberan, edo marra berberan jarraitzen dugu. Guk sortu baitugu azkenean, eta hori da guk nahi duguna ekologikarekin, animalien zainketarekin, errespetuarekin, naturaz, pertsona eta animalien errespetuz tratatzeko, eta kultura arlo hortan ere dena nahastuta ez azkenean. Nik uste, segurazki, partekatzen duzela hondiz, ipuin kontaketak berak eta baserri eskolako balioak, eta jasangarritasunarekin ikusteko dutenak, azkenean hor biltzen da komunitate bat, hori da, lantzen duzuna, ez bakoitza bere pantailarekin bere etxean, baizik eta denak gaudea hitzen historia bat, eta parte hartzen dugu, eta egiten dugu trentsutsu bat gainera, artean eta ukitzen gara, erran nahi dutez, hor sortzen da komunitatea, eta hitz egiten duzu ondokoarekin, eta bar. Eta gainera, iduritzen zait, ipuin kontaketa bera, espresio artistiko bezala ere jasangarria dela. Erran nahi dut, zeren ez duzu dispositibo material bat, ez du inpakto bat, ez da zerbait erran nahi dut ahotsarekin kontatzen dena, ipuin kontalari batzuek ez dute deus erabiltzen, bakarrik haien gorputza eta haien ahotsa, eta horrekin bidaiatzen alduzu, kasu honetan Aliziaren, ez? Horrela da, oso ohituta gaude, ez? Umeak pantailen aurrean izatea, eta ez dugu denborari batzutan ere gauze kontatzeko, ez? Ipuinak ohiko, ez? Nire garaien izaten zen, ez? Ohatzea jan baino leheno, sut ondoan atxonak nola kontatzen zigun, ez? Gertatureko gauzek herrien, eta ez, oitenak galdu egin da, zengatik lehenengo atxonen normalien ez dire bizitzen gu etxien, baserrien, baizik eta bakoitza etxin bizi da, eta ez dauzkagu olako denboaik ere horta emateko. Eta batzutan, lo egiteko, ipuin txiki bat kontatu, ez dakiz ere egin, biotita batien, ez, azkenean. Eta orduan, nik liruratu da, ikuste ditutumeek nola hasten diren, ez, behaka nola dagoen kontu kontalaria, bere espresioekin, gorputzarekin, hitz egiten duenarekin, nola altuago, baxuago, kantan, ez dakiz kuskusien, ez, hori denak ere, eta gelditzen dira nola nahi ere, ez, so begira. Eta horrek ere eragiten do, ez, beraien kulturan sartzea, sentimenduak ateratzea,
zer daukan inguruan ere barneratzea, hoi denak eragiten dio, ez, umeari, eta heldueri bai, azkenean helduek etortzen dira, pentsatzen dute umendako dira ariketa guziek, eta saio guziek, eta beraiek azkenean konturatzen dute, parte hartzen dutela, ikasi dutela zerbait, eta entzundako ipuin guziek oik ere ez dutela ezautzen, edo alde hori ez dutela ezautzen, eta hor barneratu egin dituzte ere. Eta hau dena gainera, Orgiko basoan, ez? Hor kontatzea ipuinak ere badu bere zera berezi bat, ez? Erran edut, tokia ez dakit magikoa dela erraten alden, baina, ez dakit nola erran, hemen Platoan kontatzea bezala, ez? Orgiko basoan beti badu segurazki misterio bat, magia bat, basoaren beraren eta naturaren edertasuna horixe bera delako. Hoi da, zailtasun bat badaukagu bertan ere, azkenean Orki basoak esan bezala 77 hektariako lurraldea da, haundi xamarra da, eta hor basurde bizi dire, oreinek, badire denetaik, azkenean gaben sartu itzen dire, gero egun sentiarekin ateatzen dire bai, eta gero elektrizidadeik ez da, hortaz ere, gero altagozak eta hori denak emateko, bere historia badauke horrek, azkenean. Eta horrek ere eragiten du, edertasun bat, eragiten du, magia bat, kontalaritan hiltzeko, kontzertuak egiteko, edo nola etorri ziren ere variopintas delakoak naturarekin erlazionatzeko eta artea egiteko ere. Hortaz, hori denak ere, zu besan bezala plato batean, edo etxe batean, edo kulturetxe batean, edo eskola batean, kontu kontalariak badire eta ona dire, bino espezialak dire, gure lurraldean egiten bali badire ere. Eta gainera horrekin nola lantzen duzun, ez dakit ez? Ja, bera basoarekin, naturarekin konexioi, zeren hori erabat ez, garrantzizkoa eta galdu duguna da, eta derrepente nik uste aurrak joaten direlikarat, ez dakit ez, ikasten dute, zera maitatzen hori bera ez, batzuk ez dakit nor zen filosoforen bat, edo erraten zuen, maitatzen ez duzun ez duzu zainduko. Eta orduan, hemen kontatzen bat dituzu, gauza guztiak hemendik naiz eta ipuin bat izan, eta hori beharrezkoa da. Han zaudenean, eta sortzen duzunean batez ere gainera, haurtzaroan konexio hori naturarekin, hor ja aldatzen zaizu zerbait. Hori erraten dute gero, nola erran, ingurumen ekintzara pasatzen diren pertsona gehienak edo izan dutela, beren gaztaroan eta haurtzaroan konexioren bat naturarekin. Hortarako aukera. Bai, beharra dago, eta zu besan bezala zaindu maite duzun hori, ez? Azkenean guk baukagu hor zuaitz bat erori intzena, eta hor basa jaun bat egin genuen, eta japatu dugu, zaindu maite duzun hori. Bino, zaintzeko eta maitatzeko ere ezagutu behar duzu, eta ez bali baduzu ezagutzen, ezin izango zu, hori egi da, eta horrela da. Azkenean ere, gure eratortzen diren guztiek, eta erakusten diegunean zer den basoa, zer den baserria, zein den bizi mota hau, eta nondik gatozen, eta norat joaten ari garen ere, hori dena konprenituta helduek eta gaztiek eta umek ere hobekio sentitzen dire eta hobekio zaintzen dute dena. Azkenean guk baserri eskolan bisitak daudenaik eta hor bauzkago animali erretiratu asko, bortxaketetan eta izan dituzte, ez? Azkenean sufrituen dute askok eta gure erakarri ditugu. Eta nik azaltzen diegunean, ez, umeri, behazazue, bosago opari bat izan zen bere lehenen jaunartzeko eguneako, eta ze politxe ez da, eta nik ere asto bat nahi dut nire jaunartze eguneako, eta bino. Eta nola zaintzen duzu, ni badakizu zenbat aldiz jan behar duen, eta ze remediok behar dituen gaixotzen balin ba, edo zenbat urte bizitzen denez, eta inork ez daki. Hortaz, igual urtean ez dakite, oain 9.000-11.000 inguruko ikasleek basten dire, familiekin da, baserri eskolan, eta horiek denei... 9.000 ikasle? Bai, azkenean bai, erderaz, ingelesez eta euskeraz eta frantsesez eta alemaniarrez ere. Eta horiek denei nik ozenki esan dezaket ere erakutsi diegula natura maitatzen, animaliak maitatzen eta behintzat errespetatzen, ez? Beraiek ikusten dutenean erren dagoen hauntz bat eta jo dutelakos, edo mina eman diotelakos, petardo bat batu diotelakos, edo ardi bat despedida de soltero batien, hemen Iruinen farola batien utzi zutela lotuta, edo zirko frantses bat etorri zela Nafarrora eta hauntz bat utzi zutela
zuhaitz batean, ez? Uidenak kontu guzti horiek egiazko kontuak, ez dire guk sortutakoak, baizik eta egiazkoak direnak, uidenak erakusten diegu umeeri eta heldueri ere. Eta gero baserriko lan guzti horiek ere nola goldatu behar diren arraultzek, zenbat ateratzen duen oilo batek, ez dakizen nola sortzen den, uidenak ere erakusten diegu. Beraiek ere kontutan izateko, landa eremuak murriztua dela, bere lana behar duela eta batzuk lan hori egite dutelako beste batzuk supermerkatuan eta bere bizitzarako bauzkatela, ez, guzti horiek. Basoan berdin gertatzen da. Egurra izateko edo fruituak izateko, uidenak ere lantzen ditugu erakusten diegu. Azkenean orgi basoak urtean 120.000 pertsona pasatzen dire. Hoiei denei ez diegu bisitak idatu egiten, bino saiatzen gara behintzat, zigarroak ez lurrera botatzen, edo ziakarkerik ez izaten, eta hortarako ordenantza municipala bat dauka, usos delakoa, ez, los usos de orgi, ez, jandeak jakiteko. Bestelakoan, aurkitu dezakezu, norbait piztina batekin etortzen dela, eta ura hartzen duela txorrotatik, eta betetzen duela piztina hor bertan bere umeek izateko adibidez. Olakoak ikusten ditugu. Hortaz gu saiatzen gara, jendeari erakusten, hau ez dela la vuelta del castillo, ez, edozein tokitan ere jateko, edozein tokitan ere gauzak hartzeko, azkenean. Orain hasi dira, hori, ezkurren eske, belenare begira behar dugula goroldioa, ez dakiz eta jende etortzen da eta hartzen du pentsatzen, hori posible dela ikia, ez? Eta ez duela minik ematen, ez, olakoak. Eta, hortan gabiltza ere. Hortaz, kulturalekin lotuta ere, zibismoa ere, ez, saiatzen gara egiten, eta hortan ere nik uste lortzen ari garela. Zengatik, 2018 urtea lehenengo urtea izan zen orgi basoa gukudatzen genula, Ultzama Fundazioak, eta nik uste 2018-tik 2022 bitarte hortan aldaketara izugarria izan da jendean nola area tratatzen duen edo zonaldea tratatzen duen, nola harremanetan hartzen duen orgi basoarekin eta nola errespetatzen duen ere. Osea, 2018an sumatzen zenuten eixe, bortitza edo zeintza gutxiago. Goazkenean ez ginen kotxez joaten lanera, zengatik pentsatzen nuen, erreko zigutela, osea, pentsatzen. Hori, jendeak barbakoaren zonalde handi batez bezala hartzen zuten, eta orduan, edaten... Lorategi, ez? Lorategiaren filosofia dugu, jardina. Bai, eta barbakoak egin, eta orduan edaten dut, eta orduan goizeko 9 joaten naiz, eta orduan atxaldeko 8 bitartio hor egoten naiz, jandadan, eta azkenean jendea zakartu egiten da, ez? Ez ziren sartzen ez da ere ibilbidean, baizik eta harrera toki hortan gelditzen ziren. Paisaia bat. Bai, eta azkenean, ez dakit, Amazoniako pertsona, eta ere ikusi behar da, hor zuhaitzen iota lan kristo handi batekin adarrak mozten zu eiteko. Azkenean, pentsatzen, hau ordenantza batekin, behar da, zetik poliziek, foralek eta nazkatu da, zeuden, hainbeste etortzea gurera, zengatik, klar, bisagak ematen genien, eta izo begira sua edozein tokitan, eurre hartzen hemendiken, ez dakize, pesta bat egiten musikarekin eta hamakak zuhaitzetik zuhaitzera. Jendeak ez zuen batea errespetatzen. Eta jendetza haunitz etortzen zen, pilat etortzen zen, bakarrik harrera toki hortan izateko. Etzekiten harrera tokitik harat baso bat zehola. Eta ibilbideat zehola, eta zuhaitzez daudela, eta etzekiten holakorik. Eta orai ordenantzekin hola baitere hori xuxendu da pixket, eta gero eman delako lanketa kultural bat. Claro, zuzendu egin dugu asko, eta oain ja ez dire mai guziek okupatutak izaten, etortzen dire, familiekin, lasai, denboa pasa ona izateko, beste ohiturak hartzen ari dire, eta ja ez da ohiko zeak ez egiten azkenean, adibidez, orki basoan ezin dira puxikak erabili. Eta esango zu zergatik, azkenean bi urtsintxa hilak ikusi genituen eta egin genien autopsia eta bertan zegoen puxiken sabelen. Da azkenean debekatu egin genuen zengatik bai, gurasoek puxikak erosi umeari, urez bete eta jolasten hilo, hori politia da. Bino, inork ez ditu jasotzen puxika zati guzi horiek. Eta orduan, klaro, gurasoak ez balin badute lan hori egiten bere umeekin, nork eginko azkenean egiten duguna da, debekatu eta fuera.
Niretako pena da, zengatik oberena izango litzatekela jolasta alitzatea, eta gero dena biltzea eta goxo dena guztia. Bino, ohitura hori oraindikan ez daukagu. Bueno, eta azkenean ere gure aisialdia eta ikuspuntu materialago batetik, artifiziala bihurtu dela. Eta beraz ez du enkajarik, ez? Erran nahi dut. Lehenago seguraski aurrak aituko ziren basoan elkarri botatzen artopikorrak, adibidez, ez? Edo pina buruak, erran nahi dut. Baina pina buruak botatzeagatik basoan eta ez biltzeagatik ez da deus gertatzen. Hoi da. Karo, sartzen dugunean elementu artifizial batez, kanpoan, hor hasten zara sortzen, desoreka horiek. Hoi da. Eta horrek ere kalte egiten dio, edo modu batez edo beste batez. Eta normalean ez dute ikusten zuzentasunari, ez dute ikusten nola ni puxika eraman, hor utzi, eta gero ez, azkenean derrepente bizpairu aste geroago ikusten dira ondorioak. Eta, klaro, utzi zituenak hor puxikak ez du ikusten hori gertatu dela bere ondorioan gatek. Eta puxika esan bitez, edozein gauza ere esan daiteke, Eta gero, Beatriz, egite dutzen zaizun, nire handiz kezkatzen dit, ze zaila den pertsona bezala konturatzea pile bat garela. Haundiz garela. Eta orduen, nolabait ere, zerbait excepzionala baldin bada ez da arazoa. Pertsona bat bota duela puxika bat, listo ez? Baina, karo, arazoa da hemen haundiz garela. Eta egunero etortzen dela, zukertan 120.000 pertsona hortik. Karo, eta hor nik uste badago, ez dakit nola erran salto bat, zer den pertsonaren pertzepzio propioa, bere eraginarena, eta gero hori egiazki nola erreproduzitzen den milaka aldiz, eta hori da bertze eskala bateko kontua. Guk pentsazazu azkenean, guk biltzen dugu basoa, garbitzen dugu, hori dena egiten du, da adibidez zigarroen koliaken, hori dauzkagun arazo pila dire, eta gainerakoan txoriek adibidez, barneratu egin dituzte ere, eta hartzen dituzte batzutan ere kabien sartzeko ere. Pentsazazu ere, hori ikustea, ez dakit hori norbait epatu duen, izan daiteke ere, bino guk ikusi dugu txori kabi batien zigarro koliat. Eta azkenean, eta gero, egunero biltzen ditugu 20 bitartiko. Osea, pentsazazu zenbat, ez? Eta jendeari etzi egiten diozu, ezin duzu kolia bota, ezin duzu ez dakize, eta bai, ni ez dut sekulan hori egiten. Bino, ni zuri azaltzen nagoen bitartean, zu hartzen duzu kolia eta bota egiten duzu. Bino, ezketzara konturatzen ere, zengatik oso barneratu dugu, Iruñan edo hirietan hori egiten. Eta bakoitzak beharko luken azkenean bere zakarrak, zakarrontzira botzen. Bino, ez gaude hortan ohituta, badago norbait beti nire atzetik zakarra biltzen duena. Eta ez da ikusten gainera normalki. Eta ez da ikusten. Eta batzuk ez, hoi da lana emateko norbaitei. Hoi ez da lana, hoi ez da bate. Azkenean ere, bakoitzak sortzen dituen zakar guztiek berek barneratu ditu, bereak egin behar ditu. Hortaz, ni sortzen bali madu zigarroko liat, hartukot eta zakarrontzira botakot. Bino hori ez da gertatzen orki basoan. Azkenean, jendea pila bat erre egiten du, eta hori bakoitzak bere kasu, bakoitzak egiten du, bino zergatik jende guzti hori, etortzen da orki basora, kolia botatzie. Hartzazu eta gero zakarrontzia badira esarreran, bota, bertan utzi eta jazta, edo papel albal, edo plastikozko, ez dakit txupatxusaren, ez dakit zer, edo poltsa bat, ez dakit nola. Beti badago zerbait, pardelak, azten balima naiz, azkenean jendea botatzen du edo zen gauze. Gauzen duten kolekzio, museo bat, ez? Guk lehengo urtien zakarrontziak gendeuzkan ibilbide guztiak. Eta ikusten genuen zakarrontzia utxek eta zakarrontziaren kanpoaldean zakar guztiak. Orduan, esan genuen, egin behar dugu estudio bat, abaze gertatzen den. Zakarrontzia kentzen balin baditugu, ja basoa zikinago edo garbiago gertatzen den. Eta 2 urteren buruan azkenen ikusi genuen zakarrontzia kentzea operena zela. Jendeak bere eramaten ditu berarekin. Eta kanpoaldean hor zaharreran baituzue kontenedore guztiek plastikoarena, paperarena, kristalarena, ez dakizerena, eta hor banatu. Karo, zer, mertza igual, jartzen baituzu zakarrontziak, maten duzun sentsazioa da, ez dakit, toki artifizialago bat dela ere bai, ez? Ez zaudela baso batean nola baitere ezin duzuna ezer bota, baizik eta, badire zakarrontziak sentsazioa da,
dakit, zerbait urbanoagoa dela, nolabait ere, ez? Bai. Hortutan, orgi baso eta jende askok, galdetzen du, zergatik ez daude zakarrontzik hemen, bai, daukazu, kanpoan. Hortaz, zuk daukazun zakarrak, gordetu sakelan, eta gero bota bere tokira. Azkenean, ez? Umeeri eskolakien etortzen direlarik ere, amaiketako hartzen dutelarik, hori esaten diegu, eta ez daukata erazorik egiteko. Bere paperak, bere poltsak, bere gauzek gorde egiten dituzte, da gero etxera eraman edo zakarrontzia bota ere bukatzen dutelarik. Hortaz, helduek ere hau egin beharko genuke. Beste gauza bat ere, zakurrenkakekin, bueno, eske hasten bani naiz, ez? Ez dakit, ikusten naturan gaude. Da, naturan gaudelen aldean ere, dena egin dezakegu. Hain, pues ala, norbait etorrikoa eta garbituko, ez? Hortaz, hoi dena ere, kontu kontalarietan ere, haukagu. Osea, badire ipuinak horri buruz, eta nola, ez, zakarren ipuinekin, zerbait ikuserik, eta zengatik, bakoitzak, artista bakoitzak bere aldea jotzen du, ez. Eta hori ere, eta umeek ikusi eta denak arretaz, bai, nik ere, zakarrak ez ditu botako lurrera. Hoi, Beatriz, aprobetxatuko tementzadela galdera bat egiteko. Janari ondarrak, adiós, fruta azalak, botatzea, gaizkira bai? Bai, ordenantza municipalak dionez ezin da bota. Zengatik pertsona bat botatzen balin badu, oso ongi. Orain pentsa dezagun, 120.000 pertsona botatzen balin badu azal bat, ze gertatuko litzateke. Ez? Gauza da jakitea, osea, ni pentsatzen, bueno, pues a ber, organikoa den aldetik ere, posible du botatzea, animaliek jango dute, zengatik ere animaliek aprobetxatzen dute. Bino, ze gertatzen da, 120.000 pertsona edo 100.000 pertsona, laranja edo azala, edo laranja, osea, sarraren azala botatzen balin baute. Olako pileta izango genituzke azkenean, ez? Eta ez da posible. Orden lagun Amaiari arrazoi eman behar diot, behin eman zialako kristoin bronka dagoelakoan lehurtzagan eta botan nahi horrazal batzuk. Oso ongi, orden Amaiari bravo esanko diogu. Bueno, eskartzen diot Amaiari. Eta, bueno, Beatriz, hoxen, ipuin kontaketa guzi hauek hor, errandugun balio guzi hauetaz ere aritzeko, eta gero, hortzen dago, baserri eskola ere bai. Ez dakit horrekin bukatuko dugu, Beatriz, orai baserri eskolan, ez dakit, zertan zabiltzaten, bueno, leheno gainera kontatzen zenidan, badagola hildo bat, normalki elkarrizketetan ez dela ateratzen, eta zuek ere lantzen duzuena, eta dela, nolabait ere, hildo sozialago bat, ez? Eta saiatzea, jendea lan mundura berriro sartzen, nola da kontu hau? Bueno, duala 2 urte sortu ginen enpresa inserzion delakoa, orduan guk ja animalia berreskuratzen ditugu, ez? Eta nahi genuen ere pertsonak ere berreskuratu, ez? Hor, galtzeko arriskuan dauden pertsona guzi hauek duela denbora pila bat ez dutela lanik izan, zengatik ez dute kontratatzen, bakoitzak bere arazoak ditu, ez? Eta orduan guk ze saiatzen gara programa hauekin. Berreskuratzen esan bitez, nola iritsi behar den lanera, ze ordutan ego behar da lanarekin ja prest, ze ordutan atera, nola hartu behar ditugu nagusiek emandako zuzenketak, denak azkenen ez balin baduzu eguneroko lanean izaten, galdu ikituzu ohitura guzi horiek, ez? Eta hortan gabiltza ere. Azkenean, pentsazazu igual 10 urtez edo 20 edo 15 urtez ez balin bazara lan batean izan, ja aztuta duzu, ez, olako, ez? Eta orduan berreskurapen hori egiten ari gara, eta ere bakoitzaren sensazioa, bakoitzaren morala, ez, esan bezala ere, batzutan oso baxua da, eta erakusten zer den lan bat, nola egin behar den, eta sortzen, ez, berriz ere berantaz konfidantza, sozial konfidantza hau ere, ez, eta, bueno, berreskurapena azkenean, ez. Eta gero, ez dakit ados egongo zen, Beatriz, autodisiplina horrek ere bai, gero badituela onura pertsonal batzuk, ez? Erran nahi dut, beti pixketa asunto delikatua da, ez, lanak sortzen digun ere disiplinamendu bat, eta hor autoritatearen inguruko, ez, hor zera badire, nolabidere polemika batzuk, baina, hortik aratago egia da, gizakiek badugula batzutan pixketa arriskuare, gehiegi guztien badugu gure burua, ez, abandonatzen bagara, pixketa autodestrukziorako, ez? Eta, gauza hauek ere ematen dute hori, ez? Nolabait ere, ematen dizute
esfortzu pixket behartzea zure burua zaintzera. Jeki behar naiz, garaiz, ez dakit dutxatu behar naiz, hau bertzea, nire burua zaintzeko pixket disiplina. Claro, bokaia prestatu, omiketako hartu, hoi denak ez, azkenean eraitin du. Gure esperientzia bizpahiru urte da magontan, eta gure esperientzia da lehenengo hilabetean oso ongi izaten direla, bai, lana daukat, zerbaitetarako gai naiz, ez, hortan, gero bizpahiru hilabete bauzkate de bajon esaten dena, zehonginengo netxien soldata renta garantizatu kobratzen, eta deus eitzen, eta zergatik etorri behar naiz, eta lana, eta zege. Eta gero ja badago, despegea esaten duena, ez? Hortan, gero programa bukatzea ituztenean, beti izaten dira hotxe egiten. Zer moduz, Beatriz, ongi izate, pena da, ni nahiko nuke bertzare bueltatu, beti daude hortan. Gainakoan nola gure animaliak ere berreskuratuak dire, batzutak isladatu egiten dire, ez? Ikuste dute bere burua animalietan nola gaizki tratatu dituzten, zergatik hau diferentia da, beste ez dakiz zer, honek egiten du beste hau. Eta beraiek ere, hori ez, beti urtarrilan bukatzen da programa, eta beti otsaien, martxoan etortzen dire, ez daukate batzuk kotxerik ere, autobusa hartu, gurera etorri, bisitan, zer mon zaudeten, ez? Nahiz eta pastotako gauza guztiek batzutan oso zailak izan, eta ere, beraiek gai izan dira, ez? Azkenen hori dena gainetik ateatzen, ez? Eta horregatik ere gero bueltan izaten dire gurekin hitz egiteko, esateko, ez? Azkenean. Eta proiektu hauetan parte hartu izan dutenek eta daudenak ere ikusten ditugu ere mejoratu egin direla, hobetu egin dutela, bere bizitzan pixkoat orden bat izan direla, zengatik ez balin baduzu 24 ordutan deus egiterik, azkenen bukatzen duzu Netflix ikusten, goizeko 6-ak bitartio, eta gero egun guztia ematen duzu lotan, eta jaten duzu nahi duzunean, eta badakizu hortan, eta umeek dituztenak ere, igual umeek ez ezartzen diete, ez eskola ordutegiak eta gauzeke, baina ez dazkatenek ere, horiek nork gidatzen ditu, ez, azkenean. Claro. Hoi erratzaute batzutan, nola bertze pertsonek behartzen dakuten, bertze pertsonak zaindu beharrak, behartzen digu guri ere, nola bitere, hoixen, auto zaintza bat izatera, zer, ni egon barra naiz ongi, bertzea ongi egoteko. Hantzitan jartzen dugu, adibidean ikadiez, nire etxean, zu bakarri zaudenean, afaria prestatzen duzu kutrekeri bat, edo igual bilitxu eta listo, baina ja prestatu behar duzunean bertze baten dako, jartzen duzu lan gehiago eta bat, ez? Da, adibide, simple bat, baina gero gertatzen diren gauza buena, behar duzunean zaindu norbait jendartea, akitzen duzu azkenean zure burua ere zaintzen nola baitere. Hori da, horrela da, bai. Bantxen egiten duzuen lan hori, noizbait egiten aldugu horren elkarrizketa zehatzua, seguro ematen duela mila konturako. Gaurkoan hemen utziko dugu, ipuinekin hasi gara, eta bertze ipuinetara joan gara. Erratak non bezala, Beatriz Otxotorena, Ultzamako baserri eskolako langilea koordinatzailea, eta bertan, urria honetan, ipuin kontaketa, zatoz kontatzera, lelopean, igandetan, 12 eta 8 dugu Beatriz. Horrelaxe. Hortzen aukera, gozatzeko ipuinetaz, gozatzeko basoaz, ikasteko, eta mundu hobe bat egiten, pauso txiki bat emateko, Beatriz, mila esker gurean egote batek. Eta horrela ez bazan, sarnazatela, kalabazan. Hoxien, bukaera bikain. Eta gaurko eta biharko eguraldia ere ikusiko dugu. Gaur ere udazkeneko giroa nagusituko da. Zeruak oso hodeitu jarraituko du gaur ere eta hemenka zaparradak bota ditzake. Zenbait tokitan mardulak izan litezke. Beste zenbait lekutan ordea ia ez du euririk egingo. Ipar-haizea nagusituz joango da eta temperatura maksimoak 18-20 gradu artean geratuko dira. Eta bihar asteazkenean zerua lainotuta egongo da eta noizbehinka euria egingo du ipar partean, hegoaldean aldiz ia ez du bustiko. Goizean goiz lainoa sor daiteke zenbait txokotan, gauean atertuko du eta hodeiak ere gutxitu egingo dira. Ipar-haizea nagusituko da eta temperaturan ez da aldaketa handirik izango. Eta uda partean ikusten ditugu beti, hemenka faroletan eta zirkuen karteloiek, eta normalki izaten dira Frantziako kartel zirkuak, edo Espainiakoak, bertze tokitako, Italiakoak batzutan ere bai, baina, kasu honetan, Euskal Herrian ere badugu gure zirkua,
eta orain berriki hilabete hauetan, aste hauetan biran ibili dira, Euskal Herri osotik, nola ez, eta Nafarroa iparraldean, egon dira orain txen berriki arte, eta orain ondoko aste hauetan, akaso hilabete guzi honetan urrian zehar, Antxoainen egonen dira, eta guzi horretaz solasteko gaurkoan Iker Galartzarekin gaude, bere, koordinatzailea, aktorea, horri biltzen dena, saltxeatzen, horbe ezaguna gainera Iker, eta, hortik hasiko gara, Iker, ez dakit, horri birli zarete, iparraldean, zer sentsazio, nola daude gorputzak? Oso ona egia esan. Ondiarbin izan ginen aurretik, eta justu, biak hortxe mugan daude, eta gure zalantza bagenituen, ze Nafarro inguru hortatik, iparraldetik, kostalderako joera desentea dago, eta orduan, bortxirietatik eta bagenekien jendea etorriko zela Hondarribira eta ez dut bera oso gertu dago. Baina, apustua hori zen, beratik aspaldi deitu ziguten, pandemia garaian ezin izan ginen joan, eta apustu txiki horiek ere egin behar dira. Jakin bagenekien, bastanen, duela 4 urte izan ginenean, Elizondon oso ondo lan ingen dula, eta... Bi edo hiru aldiz egon ziren. Eta, ez da, 2 aste egin genitun dira. Eta orduan esaten genuen, hoxe, bortziretatik, aparte, bastanaldetik jendea gerturatuko zaigu, eta iparraldetik Saratik eta oso gertu gaude, Lapurdi hortxe dago, eta egia esan, oso ondo guntzaigu, oso pozik, oso kontent. Ia azte bilik ginen bezala foro erdiarekin eta borrokan, da baina ez da olako arazorik. Zirkoa beteta, jendea palomita jaten, hoxe, zirkoa bere esentzia guztian, eta oso pozik. Eta publikoa batzutan erraten dute, iparraldeko publiko ez dakizu ere antzezlanetan eta ibilizarela, ez dakit batzutan pixkat hotza dela, ez dakit zer, erraten dute konparatua Errioxakoarekin eta egia da, zonaldeak dira, ez da Nafarroaren kontua, da leku pixka bat itxiak badira, mendian, herri txikiak, betire, honi gogatzen naiz, Iruritan, esaten honik, ama, jendeak ez da ondo pasatzen. Dena gorla behira, gero irri batzuk ikusten ziren, gero, barrere bai, eta gero txalo, bukaeran, inunez bezala, eta eskerrik asko, eta ongi pasa dugu, eta gera zaizte hemen afaltzen, afalari mukau bat egingo dugu, eta oso, baina, bai, barrukaldeak dira. Piskat nordikoak. Bai. Baina Bizkaian ere gauza bera da. Arratia bailara bazoaz, Diman eta baserri inguruetan eta erritxetan, jendea. Baina nire gustatzen zaite, publiko hori, oso errespetu osoa da. Ez zene, publiko hori ja badator, zirkola, antzerkira, ejemploa jartzegatik, ja txixa egin da dator. Eta, disfrutatzera, eta ze ekarri duten, zer egiten dakiten hauek, eta... Arreta guztiak. Bai, aldiz, Bilbora bazoaz, Bilbon, magoak izaten du, Bilbon, nork utziko ditu 20 euroko bileta, eta nik. Eta lehenko azte buruan, beran, nork utziko ditu 20 euroko bileta, eta dena, krik. Zertarako nahi du honek, 20 euroko bilete bat, magoak, gero bueltatuko dit, ez di bueltatuko. Eta benetan, mesez, utzi jazue, 20 euroko bilete bat, bueltatu itzuliko dizue dela, eta Bilbon, jendea, komunera, eta berriz, eta buelta, eta eskume txixe gure, eta segi, eta venga, berriz, eta Eta malabarista horrari da, zazpi pelota botatzen, eta justu kruzatzen zaizkio, 2 edo 3, eta da pelotak lurrera. Eta hemen berriz, bai. Bai, bertzean, Nafarroko antzoki sareko, hor langile batek koordinatzaileak erratzen zian, justu zuk erran duzun berdina. Pisket, hotzagoa dela, edo konservadore, kontenituagoa momentuan, baino gero, erraten zuen, jendea zutik, txaloka, Bai. Baina, karo, zuzadenan hor holtza gainean, erraten duzu, jendea bezala ongi pasatzen. Bai. Eta malabaristak ekainek esaten du. Eta Gipuzkoan ere, Azkoiti aldean eta piskat hor barruan zaudenean, berak, zazpi pelota bota behar ditun momentuan,
redobleak, isildenak geldi, eta egon, ez da mugiture, aber, erori ingo zeizkion, eta jendeak horre usten dio. Zu, aldiz, kostaldean bazaude, Zarautz alde hortan, da jendea, haupa ekain, justu botatzea di joan momentuan, haupa ekain, animatzen, eta, jendea irekiagoa, eta, baina, Euskal Herria bida leku txikian, eremu txikian, Euskaldunak, ez da, Euskaldunak itxiagoak edo irik, hemen ere denetik dagoela, hoxe. Baina, ixen ez, ere ezagutu behar dela publikoa, eta, bertze gixe batera espresatzen dira, baina ez dutela gutiago sentitzen. Hori da. Iparraldeko hauek. Eta hoen berriz, Antsoainen, baina da, publiko variopintoa. Etorriko da, jendea, Tafaliatik, etorriko da, Lizarratik, Antsoain bertatik, Iruñerri guztitik, etorriko dira. Etorriko dira Euskaldunak, eta Euskaldunak ez direnak ere bai, ikusiko dutelako, zirko bat, eta kanpotarrak. Eta, askoz ere, kosmopolitagoa da, ez? Baina era berean hori ere aberatsa da. Aberatsa da, eta iazko esperientzia oso hona izan zen, eta saiatzen gara, urtero, herri berriak, eta esploratzen, eta zonalde berriak, eta bar, baina, Antsoain dik berrez deitu zigutenean, esan gendu, horra postutxo batzuk egin ditugu, Araban ere, Amurrion, eta kosta zaigunak, zirkora jendea erakartzea, eta bar, eta iaz oso esperientzia hona izan gendun, eta esan gendu, errepikatuko dugu, Antsoain, badakigulako ondo egongo garela, hemen gure lankideak, taldekideak ere, guztua egon ziren denak hemen, oso pozik, oso kontent, eta jirari amaiera eman behar dugu Antsoainen. Jira izten da... Bai, hemen azar erdi alderan, bagoaz, eta Gabonetan igual ingo ditugu emanaldi berezi batzuk, Tolosan zirkoa uzten dugun lekuan, baina hori zerbait zerzelada bat izango da, baina holaxe gira, Aste Santutan hasi genuena Durangon, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Nafarroa, eta hemen txebukatzen da. Eta Aste Santutik gutxi gora bera, zenbat izaten da? Hilabetean 2 edo 3 emanaldi, nola izaten da? Hilabetean, astebururo 4 emanaldi, minimo, bai. 4 emanaldi, gutxi gora bera, ostiralean bat, Larunbat arratsaldetan 2, eta gero igandetan bakarra. Pixka goizago, urrungo gunean jendeak lanera joan behar duelako, eskolara, eta bar. Eta, leku gutxi, denbora gutxi gauden herrian, berriz, hor, igual 5 egin izan dugu. Beran, esateaterako lehenengo asteburuan 5 egin ditugu. Jendea bazetorren, ikusten duzu jendea gogoz dabilela, eta bar, ostiralean bat. Larunbatean 2 emanaldi, igandean 2 emanaldi. Eta hori improvisatzen duzu oso gaitasuna. Eta hori gorra da. Eta improvisatu, gutxi gora bera, zirkoak aukera hori ere ematen du. Ez da, antzoki batean, zuk emanaldia betetzen badezu, antzokikoari esaten duzu, beste bate egin genezaga, ez gero zinea dago. Edo gero beste zerbait dago. Gu zirkoan gaude, gure karamanetan, gure etxean gaude, orduan, bada espada programatzen dugu, txaldeko 5etan, eta beteko balitz, eta ikuste du jendea badatorla, 7etan beste bat egiten dugu. Total, hemen gaudela, edo kaina bat hartzera joan, edo beste emanaldi bat egin, Eta gero, abendua nolabait ere pasata, hor jendea joaten da pixket bere etxetara. Bai, urtarrila, otsaila, martxoa, 3 hilabete hauek, gero aprobetxatzen ditugu, lijatzeko, pintatzeko, fokoa konpontzeko, dena egun, rutan zoazela zaila da. Egia, kableak eta asko hausten dira, kableak herri bakoitzero jarri eta kendu zabiltza. Jarri eta kendu tira, batzuk busti dira, beste batzuk eten dira, batzuk konpontzen zoaz, bidean zoazen neinean, baina beste batzuk konpondu gabe geratzen dira. Orduan, 3 hilabete horiek... Lugorri, nolabait ere, barbetxo pixka. Bai, eta dena txuko mantendu. Igual numero batzuk berriak, probatzen hasi, eta numero honia bestia jungo litzai duke, musikariak ikusten du, zer irutzeizu, zerbait pixka bate, animatua gustatuko litzai dake, ritmo hauek ondo dijoak izkizu, buelta batzuk ema izkiozu, nik emango izkiot,
lana hobeto ateratzen dela, presio gabe eta presiori gabe, eta horretarako aprobetxatzen dugu. Eta ia, aste santu ondorenen, abitzen gara. Badire hor akrobatak edo antzezleak ez direnak demagun hemen bizi, Euskal Herrian bizi, eta kanpokoak direla, eta beraz aprobetxatzen dutela joateko egun horietan? Denak Euskal Herrian bizi dira, denak hemengoak dira, eta orduan bai, aprobetxatzen du, igual beste gauza batzuk. Nik honek pendiente ditudan gauzak, antzerki obraren bat, eta lehendik, galdetzen baiate, bueno, abuztuan ez bidan, ez du, urtarrila, otsaila, martxoa, eta hortxe hartzen ditut, antzerki emanaldi batzuk egiteko aprobetxatu, eta bar. Eta jendeak, bai. Piskatu, behin zirkoko batek, italiano batek, esaten zian, zirkoan, bizirauteko zirkoan jaio inbehar dela, eta egia da. Txatu ni, esageratua da, italiarra, baina egia da. Zu ja zirkoan jaio bat zea ez zu besterik ezagutu, zirkoan bizizea eta hor. Baina zirkoan jaio ez garen ontzako 8 hilabeteko jira bat, hotza, euria, beroa, lokatza, txingorra, haizea, errepideak, trasladoa, eta azkenean nekatzen du horrek. Hori guztiak gero emanaldiak, ez? Eta nik uste dut gustora hartzen dugula etxeko goxotasuna, etxean egon, eta berriz gero, ilusioz, udaberriarekin batera, zen negua gogorra da. Karo, 8 hilabete etxetik kanpo egoten zarete, inguruan, nolabait hemendik bueltaka, baina... Bai, betire zerbait gertatuko baliz, adibidez, nian soainen baldin banao, Tolosatik 45 minutura nao, ez? Barko banu, paperen bat zehatzea, zerbait egitea, bulegoan daukau, eta joan etorren ibiltzeko, urrunen untzaude, Amurrien, Trapagaranen, edo beste, ja orduter dira bazaude, baina, Euskal Herrian, eta distantziak ez dira hainbestekoak. Euskal Herritik kanpo Iker, egin duzu emanaldiren bat? Ez. Euskaraz da, azkenean. Ez dago zentzurik. Esaten digute, subentzioak eta jasotzeko, jun barko gendukela, ez? Baina, hemen zirko frantzes bat eta frantzesez ikusten badugu, eta zen, ongietorria den bezala, gu ez ginekeain ongietorriak izango, nik ze esango nizuke Zaragozan, Burgosen, inkluso Frantzian. Frantzian ez gaude ondo ikusita. Frantzian zirko tradizio handia dago. Orduan, gu eurentzat espainola gara, eta orduan, espainola hauek erakutsiko digute guri zirkoa nola egiten den, ezta? Eta etzaizkizu etorriko, emanaldia ikustera, etzaizu etorriko. Orduan, esperimentatu nahi gutako batek zerbait, beste zirko batekin izan beharko du. Gure zirkoa izenarekin oso zaila da. Baina egia da, diru laguntzak eta emateko, askotan, eskatzen dutela hori. Trebinora joan beharko dugu, nintzarrekin. Zein kasutan, oraingoz Iker, arrakasta, bete-beteko, nik ezakit zirkuaren mundua hola izan ohi den, erran nahi dut etortzen direnen herrietara erraten dugunik, ez? Nizarrekin Frantziako, Espainiako zirkoak, ez dakit olako erran nahi dut arrakasta izate duten, gure zirkoaren kasuan, bete-betekoa izan da, ez dakit? Hau, bost urte daramatzako eta bizi gaude. Lehenengo biran, goatzen ez, askotan elkarrizketetan itzaten zen, eta gero zer. Ez dugu karpa bat ekarri udara bateko paseotxo bat egin eta kapritxo bat egiteko, hemendik zerbaitek sortu behar du, eta gure zirkoa era batera, bestera, gehiago edo gutxigo, baina geratzeko etorri da. Eta genik, 8 hilabeteko jira egingo ditugun, 6koa, gugal urte bat gertatuko zaigu, laukoa inbarko deuna takitxo, nizerdakit. Lesioen gatik, mila arrazoien gatik, baina gure zirkoa geratzeko etorri da. Eta importantena da, nik uste, oinak lurrian izatea. Hankak lurrian izan, baina nik uste gaudenak gure zirkoan gabiltzanak urte batzu baditugula, lehendik esperientzia pixka pilatu dugu, hainbat alor ezberdinetan, orduan, badakigu eskaerak igotzeko eta jaisteko diala, eta aurtengo ikuskizunarekin asmatuko genuen, jendea pozik datorrelako, jende irri batzu ateratzen delako,
Eta jendek txalo egiten dulako, baina failatza ere posible da. Ikuskizun bat, hain gustagarria ezten ikuskizun bat egitea, eta bueno. Baduzu ez zonaldere bat Euskal Herrian edo Euskal Herrian zailagoa dena publikora kartzea eta? Iparraldean izan ginen, Kanbon, datorren urtean juteko asmoare badeu. Bai, Euskaldunak behar ditugu, hasteko. Eta euskal komunitatea behar dugu, zirkoa euskaraz egiten dugulako. Claro, zen ikusle potentzial guztia da milioi terdi pertsona, milioi batekoa. Bai. Eta gero, euskalduna ez dana, baina euskara eta euskalduntasuna gorrotoko ez duen bat. Begirunez edo ajola gabe etorriko dan bat. Eta bereien umeak eta euskaraz ari dira eta jarrera integratzaile batekin datorren jendea behar dugu. Eta gertatu zaigu, kolombiarrak etorri gure zirkura, ze han tradizio handia dago, Ego Ameriketan, eta kolombiarrak etorri zirko bat ikusi duelako, eta horiek ez dute galdetzen gaina euskaraz, esan euskara, eta pero el niño ya, venga, eta oso pozik, eta lindo, eta jarrera positiboa, eta holako jendea ere etortzen da. Beste batzuk anti dira, anti euskara, anti Euskal Herria, anti gu, eta horiek, ez dute, horiek ez dira etorriko, sekula. Karo, hemen erraten genuen, ez? Kusi barko da, ez? Aurrera behirau geratzeko dator, hor gakoa pentsatzen dut, ez? Izanen dela, jakitea aldi berean berritzen, erraten zaren urtarria, otxaila martxoa hilabete horietan, saiatzea ez, buruari egiten, urtez urte alde nenean joateko txekiak gauzak sartzen. Hoi da, eta hortzik, Gasteizko gure akrobatak esaten zian, aurten okurtu zizkigun beste bi gauza, eta hori egingo genera, eta esan zen, Iker, lasai, urrun urtean ere zerbait egin behar, gorde. Bai, egia... Marketingan hori erraten dute, joan behar dela pixkanaka ateratzen. Poliki dena, koskatxo bat egingo behar da, eta ez salta handia egin golpetik. Eta zekero, zuloa gero eta horre nabarmenago izaten da, baina egia da, bakizu, zirkoan bertan lotan ari zarenean jende batekin, gozaltzen, bazkaltzen, afaltzen, gauza asko konpartitzen dituzu, bat gaixo dago egun batean, baina atera egiten da pistara, gero zemu zaude, gero hau zaindu behar da, farmaziara joan behar da, nizer dakit. Gero, enkariñatute zea, jendeagin. Gure taldekide guztiak esango nuket denak maite ditut, eta ikusten gure zizkoa beraiek gabe datorren urtean, urrungo biran. Bakarren batek igualdea esango ikaz ez da nekatu nahiz banoa. Tordun beste norbait bilatu beharko da. Baina, bitartean, nik ez dauka barrabilik esateko, haizu sentitzen dut, batzuk esaten dute, Iker, zuk esan, jazta, ez, baina, asmatuko dugu zerbait, egingo dugu zerbait. Pena ematen du, azkenen familia gara eta espektakuloaren onurangatik, bakarren bat kentzea, beste norbait ekartzeko, ekartzen ditugu tarteka. Argentinar bat izan dugu, Madrildar bate bai, baina igual, 3 hilabeteko epe batean, lesio bat eduki dugulako, edo zerbait ikasi behar gendulako, gure zirko ez da itxita. Norbaitek etorri behar badut, gu behakin zerbait gehiago ikasiko badugu, eta berak aportatzeko baldin badauka, eta espazio inporta, gure arteko komunikazioa euskaraz izatea, esan ongi etorri izan da dira. Baina, saiatzen gara, gau denan artean, behintzat, taldeari eusten. Egia da, gure zirkoa sortu zela, 5 urte badira, orduan, baziren ja artistak ibilita euskaldunak, zirkoa egitera, mugitu batzuten beste leku batzutara. Las Vegasen, Japonen, Nueva Yorken, Los Angelesen, Edimburgon, Katalunian, Italian. Torre dira, gure zirkura, guen zirku bat dugu Euskal Herrian, eta hemen lana egin daiteke, eta etxetik gertu egon,
Ja, 40 urtekin. 40 urtekin artista batentzako, atleta batentzako, hor ja, gainbera dator. Baina, eta orain ja 45 dituzte, bakarren badago 47 urterekin. Gure gaztetxoak ere, datoz hor, baina hauek. Baina, tiratzen dizu beste gauza batzutatik, esperientzi gehiago daukazu. Orduan, beste presentzioa daukazu, eszenan. Batzutan, atleta hon bat eduki ezakezu 24 urtekin, baina bate presentzeri gabe, musikarekin ritmora ez joana, eta hauek, baukate, poso bat esaten dana, ez? Eta, bueno, nik uste envoltorio, egokia jarrizkero horri guztiari, oendik, aguantatzen dula. Gero, azkeneko galderatxo bat, ekarpena egin diezuen nolabait ere, artista guzti hauei, lana ematen behin Euskal Herrian, baina Euskal Herriari ere egin diezuen, nik uste, ekarpen aski interesgarria, nik uste gu adibidez nire belaunaldi eta ez gara sortu zirkuarekin, bai? Bertze belaunaldi batzuek, bai, beti entzuten duzu historiak, ez, zirkuarena, ez, baina gure kasuan ez gara sortu horrekin. Eta zuek ekarri duzu, erran dute, irutzen zait hor, aldatu dela zerbait, oraingo gaztetxo belaunaldiak sortu dira zirku bat ikusten, eta hori bada zerbait ere. Galdetu nahi nizun Iker, zer du, ez dakit ez, Netflixen, sare sozialen, pantailen garai hauetan, zer du berezia zirkuak, zeratik merezi du zirkuak? Nik uste disiplina eta arte guztien arima dala. Dena jasotzen duela zirkuan, zirkuan dantza dago, zirkuan akrobazia dago, zirkuan antzerkia dago, zirkuan humorea dago, eta nostalgia ere bila daiteke nahi izatera. Horretz esan nahi du, bida magia. Tupikoa da, igual, nik hau esatea, beti ez, magikoa da, gure zirko bai, da magia. Hori guztia sartzen da hor. Orduan, sentimentuak hor barruan dantzan jartzen dizkizun espektakulo bat da. Eta espektakulo duina egiten bada, noski, eta hortan saiatu behar da. Zirko askok, igual gure garaitan, gaztegoa ginenen, kalte egin diote zirkuari berari, igual, animaliengatik, ez? Zikinkeriagatik, usaiangatik, eta beste zirko handi batzuk, Frantzian eta zaldiak eta eduki dituzte, eta oso ondo zainduak, eta bueno, eta denoi gustatzen zigual umetan elefante bat txatzak, guain ja, konstiente gara elefante batek ez dula zirko baten ezer pintatzen, egon behar dula bere herrian elefanteak, ez da, eta ez antxoengo belardian. Orduan, zirkoak hori dena biltzen du. Gure zirkoak gukarpakarri egin duenean, askoak esan ziaten, noa zoaz, zuk esan duzuna, ez dira garaiak ontarako. Ez dira garaiak, gure umeak telefonarekin bizi dira ja, tabletarekin, pantailak, Netflix, Amazon, bestea, baina igual, da, hortxe, eskape bat, ikastetxe pila batetik deitzen digute, proiektu bezala aurten landuko dugu zirkua. Orduan, torriko zarete Iker 2 edo 3 eta pixka bat pauta batzuk eman, eta gure ikasturte bukaerako proiektua izan behar duelako zirkoa. Zirko ikuskizun txiki bat antolatzea. Eta horrez esan nahi du, gazte hauek landuko dutela irudimena, landuko dutela musika, landuko dute, ingo dute kirola, ingo dute saiatuko dira uztartzen egiten duten ariketa hori musika horrekin, musika golpeak, hemen jetxi, hemen volumena igo, hemen nik hitz egingo dut, nik ni aurkezlea izango naiz. Jenda aurrean hitz egingo, antzerkian bezala, eta beldur horiek kendu, jendari hitz egin inbertzaiolako. Eta superatu. Taldean, gainera. Taldean, superatu. Eta hori da, maila profesionalean, baina gure txikiek, eta gure tailerretara eta etortzen direnek, eta nik, nire seme alabei, soka saltoa, zer da? Gaur egun soka saltoa, ezta? Taka, venga, aita, baina, hau, zeta, ez, venga, ra. Gero ikasten du etapa, de repente, plas, kruzea sartzen, gero, ja, soka saltoarekin, habilidadea. Gero, bola ekilibrio baten,
venga, ibili, eroriko naiz, bueno, venga, saiatu, igo gora, heldu oreka, venga, segi. Eta ja, hilabete baten jartzen danen, ikusten duen, jo, bira, bolan nola ibiltzen naizen. Eta gero, bira, soka ere nola egiten dudan. Eta berotzarik eta soka saltoarekin. Gero bolan, hartu soka, igo bola gainera. Eta egin soka saltoa bola gainean. Wow! Eta orduan, nahazu, sartzen da teknologia. Aterako du mobila eta orain grabatuko dizut, eta hau betirako geratuko da, eta hau zure amari irakutsiko diozu, eta bira zer egin dugun hemen 2 hilabetean, zer lortu dugun. Baina 2 hilabetean, eta konstantea izan behar du. Zirkoa disiplinak ez dira, 3 pelota hartuta ez duzu ingo, aurrenekotik ez zizu aterako. Horregatik abandonatzen ere erreza da. Malabarista izateko personalidade handia behar da. Esan nahi, aurrena pelota batekin egin behar da. Bota, txorra da bat ematen du, baina baina gero bestea ikusi gabe, pla, hola zaudela, gero eskerrarekin. Gero 2 pelota, bota, hemen dipasa, bestea bota, Hirugarren hartzen dezuneako, eta hirugarren hartzen dezunean, hasiko zara eta eroriko da lurrera. Berriz, eroriko da lurrera. Makurtu. Baina, derrepente, momentu batean, ateratzen da. Eta ez da zen? Bizikleta bezala. Eta ja, atera zait, ikusi, Iker, ikusi, eta jartzen nire behira, venga, eta berriz zaio aterako. Eta igual horrengo bostetan, baina atera zaizu, ikusi duzu posible dala. Eman berriz, eta ja, eta ja, arra sartu zaio, eta hola aste bete, gero 4. pelota sartuko dugu. Haro, denbora asko behar da, koska txiki bat gora iotzeko. Baina, klaro, gero imposibilea, bestate ikusiko du, ekilibrio, bola daten gainen, umea, soka salto egiten, hori nik hartuko du soka, igoko da bola gainera, una mierda, ez. Hor, gero monozikloa, oreka, alambrea, hemendikara, ni alaba batek esaten dit. Aita, noiz utziko duzu, publiko aurra noiz egingo dut hau, da esaten du, egun aldiz egiten duzunean batetik bestera eta etzarenean erortzen, orduan. 57 egin ditut, eta bale, urrungoan plast, eta orduan, betxengo dugu, urrungo urtean, baina segi. Disiplina beraz. Bai, eta hori da. Eta gero urrungoan, musika eskolati dator, biolinarekin, eta abesti hori ikastu duzu. Eta gero kablean, egun aldiz pasatzen zarenean, pasako zara kablean alde batetik bestera biolina joz. Eta hori oso polita izango da. Eta igual, claro, biolina, eta gero, hemen musikoak trompeta jotze badu ere bat, bida ze polita. Orduan azkenean, umian, irudimena, lantzen da, baina ez da lantzen hemen da, badoala, haratago. Nahi gertatzen zaiena, oean sartu eta, proiektua daukanean, zerbait buruan eta irudikatzen duenean, da hau hola eta argi honekin, eta hemen artistak, eta hemen hau sokan goiti bera, besteago, trapezista, gero bestea, hau hemen irudikatu badut, hau dena posible da. Eta posible izan da. Ume batek gauza bera egiten du. Zer. Nik ez da topiko baten, magiaren edo, iduritzen zait gaur egun pixket eskas dagoela magiaren kontua, pantailako baitugu, baina hori ez da magia, hori bertze zerbait da. Eta ditzen zait hor gure zirkuak egin duela, zerbait berezia, bueltatu dola pixket, ditzen zait aixialdi edo emozio gizatiarrak, taldean egiten den zerbait, batez ere irudimenarekin eta abileziarekin ez duzu behar, proiektu handirik. Eta konfiantza, lagunarengan. Konfiantza eutxiko dizunarengan. Erortzara zen min hartuko zu, igual jarri behar da arnestxo bat eta soka bat, edo kablean hemen zabiltzenean batek eskutik heldu behar dizu. Segi, lasai, erortzara zen nik helduko dizu, lasai. Konfiantza lantzea, taldekidengan. Batek besteari heldu behar dionean, sinistu bestek ere dena emango duela, zu ez erortzeko eta zuri gauzak ondo ateratzeko, ez? Eta zu gauza bera egiten duzu bestearekin. Eta disiplina puntu bat ere bai.
zirkoa, ez da, antzoki bat, kamerinoak eta bai, zirkoan ere badaude kamerinotxoak, rulotak, eta atzean aldatzeko leku gutxi. Eta hor barema daude, 8 ume, eta batez zapatilak, etxean bezala, ohituta gaudela, pla, bota, kaltzontzioak porai, kuleroak porai, ez, zure pertsa, zure hortxe gaztotxoa publiko aurrera ateratzen zarenerako, jenda aurrera, txukun, garbi, zerbait egitera goaz. Hori bereiztu. Eta hau jazten dugunean, eta bukatutakoan aldatu, eta berez, hortxe pertsa. Gero jantzi, katiuska nahi baduzu, eta segi jolasera. Zer nahi, gauza asko ematen ditu zirkoak. Asko. Hortzen dago emaitza, gainera, seguro, ez? Zera duin hori, espektakulo duin hori, ez dela bakarrik, gaina erraten genuena, ez? Euskal Herriari egin zaion ekarpen berezia, gainera teknikoki ere duina, relato aldetik, ez? Eta espektakuloa, aski edera. Bai, eta beran gertatu zegu, lehen esaten genuen, publikoa nolakoa eta bar, eta zeta, eta baserritarren batekola, eskuan deun zituen, eta numero onak, zentuzuna, hombre, klaro, ze uste zendun ba. Eta Euskaldunak galako markatu inbertza egola, guk demostratu behar dugu, demostratu behar dugu. Euskaldunak eta gai garela, hoxe, beste ezin gauzetan bezala, hau, frantsesek egin ezakete, alemaniarrek, txinoek, Euskaldunak, bai. Hortxen, gure zirkoa antxoainen egonen dela orain, urrian zehar, aste honetan eta horrengo astean. Bai, 3 astez, eta gauzako ondo bidean, laugarren bat propina igual jarriko dugu. Ze, esan, behin, Iruña herrira etorrita, nik uste hilabeterako ematen duela hemengo publikoak. Ikusiko dugu, hortxen, antxoainen aukera, gure zirkuarekin, eta, hortxen, espektakulo eder hori, iduritzen zainari gainera, hain gauza ederra, material berezirik gabe egiten dena, giza gorputzarekin, giza hotxarekin, giza irudimenarekin, mil eskerra handiz egin duzuen burutazio ausart guzionengatik, eta gaurkoan ere Iker, hartzegatik denboratxo hau gurekin. Zuei, eskerrik asko, oso pozik etorri naiz, eta atxegin izaten da. Zirkoari buruz, tarteka hola xeri eta kontu batzuk izatea. Hortxen Iker, mil eskerra handiz. Zuei. Hauxen, bi elkarrizketa interesgarri horiekin itxiko dugu gaurkoan magazina, bihar besta da, beraz ez gara hemen egongo, eta hortzegunean bueltatuko gara, berti bezala gure energia positibo horrekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.